finantzazio sistema alternatiboak martxan jarri zituztenei. Duela urte asko, PNV eta PSOEko agintariak hasi zirenetik Gipuzkoan hondakinak errausteko asmoak planifikatzen, hasieratik azaldu dute herri mugimenduek alternatibak badaudela. Baina alternatibak badaudela jakitea gauza bada, eta oso bestelakoa da udaletxe eta mankomunitateetatik alternatibak antolatu eta martxan jartzea. Horixe da eskertu nahi dieguna gaur omentzen ditugun pertsonei. Gaikako bilketa derrigorrezkoa, atezatekoa ezarri eta ondorengo tratamendu guztia ere antolatzen hasi zutela. Lan handia egin zuten lehenik Usurbil, Hernani, Oiartzun, Antzuola eta ondoren beste udal askotako karguek. Horregatik dauzkagu hemen Xabier Mikel Errekondo, Usurbilgo alkatea zana, Marian Beitialarrengoitia, Hernaniko alkatea zana, Enrique Lekuona, Oiartzuko zinegotzia zana, eta Jose Mari Iturbe, Jose Mari Iturbe, Antzuolako zinegotzia zana. Eta horiekin batera, alternatiba antolatzen asko lagundu zieten San Marko mankomunitateko agintariek. Horregatik dauzkagu hemen Ricardo Ortega, Lasarte Horiako zinegotzia zena, eta Imanol Azpiroz, Usurbilgo zinegotzia zena. Beste aldetik, 2011-2015 legealdian, Gipuzkoako Foru Aldundian eta GHK konsortzioan agintea hartuta, hondakinen arduraz duten agintariek indarra eta adorea erakutsi zuten Gipuzkoako gizarteak eskatzen ziena bururaino eramateko. Zubietako erraustegiaren proiektua bertan behera uzteko. Hori eskertu nahi diegu publikoki, GHK-ko lehendakaria zen Ainhoa Intxaurrandietari, Foru Aldundian ingurumen diputatu izan ziren Juan Carlos Alduntzi eta Iñaki Errazpindi.